Ate joka daukagu topagunea, 1984an egin zen Ezker Abertzalearen gazte antolakundearen den gazte topagunea. Eta zuek hamarkada batzuk lehenagotik jada lanean hasiak zineten, zuen ibilbidean. Gaur egunera arte iritsi dira zuen abestiak, esan dezakegu Euskal Kantutegiaren parte diren abestiak direla egun. Eta zuen abestietan oso presente dago nazioa bera, Euskal Herria eta Euskal Herriaren askapen prozesua. Baina gaur egun ere esan dezakegu bagarela borroka horri lotzen garen gazteak eta Euskal Herriaren askatasunaren alde bultza egiten jarraitzen dugun gazteak. Zentzu horretan galdetu nahiko nizueke, ea zuek nola bizi duzuen hori, nola bizi duzuen une hau eta nola bizi duzuen gazteak, borroka horretan segitzea. Michel Labeguri hasi zen, 1960 hamarkada hastapenean, gu gira Euskadiko gazteri berria, Euskadi bakarra da gure aberria, hori kantatzen. Eta guk urte gutxi geroago, hasi ginen bide hortatik ere sartzen, ez? Eta Michel Labegurik hor berritu zuen olabait Euskal Kantagintzaren tematika alde batetik, ez? Aita zer egin duzu gure lur maitea, kanpokoari saldu. Aita zer egin duzu Euskara maitea, erdaran altzi duzu zure semea. Aldarrikapen hauek oraindikan uste dut bizi-bizirik daudela. Nik zure adineko 5 bilo bat ditut. Nik esaten diet, gure belaunaldiaren borroka izan da, behar bada, Euskara erakaskuntzarako hizkuntza bihurtzea. Zuen borroka da gaur egun, Euskara kaleko hizkuntza bihurtzea. Hori esaten diet, belaunaldiz belaunaldi, espresio moldeak agian berritzen dira, baina aldarrikapen oinarrizkoak hor daude beti. Esan ezake, denak kate luze baten memoroak edo girela. Eta lehen aipatu arazoak oraikoak dira, zuri gaitzez, eta behaz nik zuek bezen gaztea sentitzen naiz, gaztetasun urte batzu gehiago ditu zalarik, baina behaz borroka hori segira atxemiten dut, eta ni oso pozik nago zuen topagune egun horietan gertatzea. Zinez plazer dut. Aipatu duzue, borrokari abestu diozuela askotan, zentzu horretan badugu lepoan hartuta segi aurrera abestia ere, 50 urte bete ditu abesti horrek, hain zuzen ere 1975koa da, eta urte horretan bertan Txiki eta Otaegi gazte independentistaiak izan ziren erregimen frankistaren eskuetan. Uda honetan, urteurren borobila, 50. urteurrena gogorarazteko kanpaina bat egin dugu, gazteok ere, memoria hori dugula esateko, eta batez ere borroka horren, azaldu duzun bezala, borroka horren kate garela esateko, eta hain zuzen ere udako kanpaina horren lema ekin eta bultza askatasunera izan da. Ekin eta bultza abestiak dioen bezala. Zuen ustez zein gaurkotasun dauka abesti horrek? Gaurkotasun osoaz eta ni ere independentista naiz eta ezakit noiz lortuko dugun hori, badugu lan egiteko hainitz eta borrokatzeko denborak dira, gero eta gehiago, hainitz badugu bide hainitz egiteko, baina ari gira beti pixkanaka aurreratzen eta egun batez zerbait ikustea, nik ez bari bada nire haurek eta... Guk ala ere daukagun adinakin, gauzak aurreratzen ere ikusi ditugu, ez? Pentsatu behar da iparraldean lehenengo ikastola sortu zela 79an. Gu orduan urte hartan ere hasi ginen kantatzen. Eta ikusi ditugu, hala ere ikastolak sortzen, hazten, duela 3 aste ospatu dugu Kanbon, Kanboko ikastolaren sorreraren 50. urteburua. Nire bi semeak izan ziren lehen ikasleetatik. Baina hori ikusi dugu aurreratzen hala ere. Topagunean milaka gazte independentista elkartuko gara, elkar ezagutu, elkarrekin hausnartu, Euskal Herriak bizi duen paradigma honetaz hitz egiteko eta hain zuzen ere prozesu independentistan bertan ere gazteok dugun papera hausnartzeko. Horren artean zuen abestiez gozatzeko aukera ere izango dugu. Beraz, ikusirik datorren astean hainbeste gazte independentista elkartuko garela baita ere, zer esango zenieke zuek egungo 2026ko gazte independentista bati?
Bai, kantatuko dugu guk ere, gugira Euskadiko gazteri berriak. Ez, plazer egiten du eta abertzaretasunak eta jarraitzen duela eta nik konfiantza osoa dut gaztetan, badakit gurea jakastik egina da, benan, beti hori izango gira zuen atzean, benan. Nik konfiantza dut gaztek eramanen dutela herri hau behar den tokirat. Esperantza osoa. Gu gaude hor behar bada pixka bat, belaunaldien arteko zubia eginaz bezala, ez? Nik hola ikusten dut, eta hor guretzako momentu honetan, ez dakit, transmisioa da, ez? Guk egin behar duguna, transmisioaren, hori, ez? Simbolo hori edo, belaunaldi berri pasa. Eta gure kantuak zerbaitetarako izan baldin bada, uste dut, eskertzeko dela. Funtzio hori bete duela. Kantuak indar handia dauka, eta uste dut behar bada gure kantuak garai bateko borrokari, herri honek bizirauteko zaraman borrokari lotuta bezala gelditzen diala, ez? Ni asko onkitzen nahi ikusteak zuek, zuen adineko gaztek, kantu hauek ezagutzen dituztela eta nolabait barneratu ere egin dituztela, ez? Hori niri oso onkigarria zaik, bai. Biba zuek. Mi esker. Eskerrik asko, Pantxa eta Peio. Bai, deusetaz. Plazerekin. Artetik igesi dator, Euskal Gazteria